sentitzen naiz, azken finean, Danian euskaraz hitz egiteet ikastolan, lagunakin, kiroletan. Bueno, azkenean euskara nire ama hizkuntza izan da beti, ze, bueno, parkean ikusten bezala nik beti txikitan euskaraz hitz egiten nuen, beste gauza askotan bai, eta importante iruditzen zait, goain datozen umia ere euskara hizkuntza polita erakustia eta jarraitzen ikastia. Ui, barkatu. Bueno, esaten nahi zitan, nahi nintuan bezala, ni euskara gabezekin nola biziko nintuan, ze, dan euskara ziteten, lau ere euskara zerosinak. Bueno, es que hizkuntza azkenean guretako oso berezia da, ze diferente hitz egite dut eta beste hitzatzuk erabiltzen ditu. Adibidez, baino jantzia etxaparroa deitzen jau, portua imoia, eta guztita gaudenean blai-blai izte du. Jo, zalestarrak esan berrian tautalak izate du. Eta horregatik iruditzen zaigu Zarautz arnaskune bat dela.